Amelingo txirularia. Bazen behin, duela urte eta urte, Amelin izeneko herri bat. Oso herri polita zen, eta han bizi zen jendeak denetarik zeukan. Aberatsak ziren biztanleak. Zagotxo bat! Zagotxo bat! Bi zagotxo! Bi zagotxo! Topatu ziren! Topatu ziren! Ertim etea! Izkilakean! Ala txi guagua! Ala guagua txitsi. Eta josiren! Egun batean, herria saguz bete zen. Saguak ziren handiak, iletsuak, eta leku guztietan sartzen ziren, dena hondatzen, apurtzen, eta etxeetan janaria lapurtzen. Jendeak oso kezkatuta alkatearengana jo zuen. Txamponarekin akabatu dituleari zango guztiak. Alkate jauna, nik akabatuko ditu zango guztiak. Hori esan da, bere txirula hartu zuen eta oso musika zoragarria hasi zen jotzen. Berehala atera ziren saguak bazter guztietatik eta zorginduta egongo balira bezala, bere atzetik ibili ziren ibaira heldu arte. Orduan, txirularia uretan sartu zen eta saguak berarekin. Igerian, etzekitenez, denak hil ziren itota. Lana amaituta, txirularia irabazitako dirua eskatzera joan zen, baina alkatearen erantzuna hau izan zen. Aperturekin joango gara kalera. Bai. Zue, portatera mesedez. Ados, bagoaz. Jolastu nahi dut. Goazen pakera. Umea non zaude? Hemen dago. Goazen ba. Orduan, txirularia, oso haserre hartu zuen txirula eta oso musika zoragarria hasi zen jotzen. Nora eraman zituen umeak txirulariak? Leku sekretu batera.
Herriko jendea oso triste geratu zen umerik gabe, eta berriro jo zuten alkatearen gana. Hauzi mugete behar duzu. Zure erruagatik ez dago nahi. Orain dut txirulariari. Ere eraman du. Duen zaizte pila txirularia. Dirua hartu zuenean, txirularia aurrekoa baino musika zoragarriagoa hasi zen jotzen, eta pozik atera ziren ume guztiak leku sekretutik. Amelingo